Alkartasunaren iturria. Gaurko eta biharko mungia irudikatzen dituen M erraldoiaren ondoan, alkartasunaren iturria dugu. Iturriak azaldu nahi duena erliebean islatzen da, eskubi, elkar hartuta eta biak bat eta biena esaera. Esaerak, urak Ondramenditik ekarri zuteneko unea aipatzen du, orduantxe elkartu baitziren udalbiak, hiria eta elizatea, 1893an. Udalbiek bat egin zuten, asmo bat eta bera aurrera ateratzeko. Alkartasunaren iturri honek eragin izan du ikamikarik ere, izan ere, elizateak hiriari leporatu zion bien arteko mugan bertan ez zutela jarri, eta marmorezkoa egin zutela, hasierako aurrekontua halako bi ordaindu zela azkenean, 6,45 pezetatik 12,15 pezetara igotzen kontua. Konforme egonez eta elizateak auzitara jo zuen Mungiako hiria Gernikako epaitegira eramanez eta helegitea auzitegi goreneraino eramanez. Behar bada, hasiera gorabeheratsu honek eman dio alkartasunaren iturriari izaera ibiltaria denboran zehar, 5 leku desberdinetan kokatu izan baita egin zenetik. Hala eta guztiz ere, alkartasunaren iturria Mungiaren sinbolo bihurtu da, pertsonen arteko elkar ulertzea irudikatzen duena. Esaten dutenez, haren inguruan errazago lortzen dira akordioak.